Kaixo guztioi, Ibon naiz, Erraniko igerelikuko soluslea, eta bideo honetan esplikatuko dizuet nola jokatu krisi politiko baten aurrean. Krisi politiko bat pairatzen ari den pertsonatekin topatzen balen magera, bai etxan edo bai kanpoan, jakin behar dugu nola jokatu. Zer egin eta zer ez. Bi kasu dabe, bi mota barkatu dabe. Alde batetik, orokorrak eta bestetik partzialak. Partzialen ezagurren artean, pertsonari ikusten dugu konortea ia galuta kala. Ezakila, nora juna, aurrera, atzera, pixka galuta bezala. Oartzen balen magera, pertsonatek, kasuntan partziala sufritzen nahi dela, egin behar duguna azteko, inguruan daben jendea, aztertu, utzi bere espazio librea. Eta transmititu lasaitasuna, bestei ere. Orduan, begiratu, denbora horren barruan, zer egiten duen, nola jokatzen duen. Eta gero ja esnatzean, komentatuko dugu pertsona horri, sufritu duenari, zer egin duen, gero bere medikuari azaltzeko. Hori partzelen kasuan, orokorretan berriz beste ezaugarri batzuk ematen dira. Hau dira tipikoenak, adibidez, gorputza eta larka, konbulsioak ematean, gorputza gor, hankak astintzen, kontrolatu gabe, eskuakin ere. Kasu hortan, konbulsio hasten denetik, bukatu arte itxin behar dugu. Itxin behar dugu, zelekin bezala, lehenengo, inguruan den jendea aldendu. Utzi behar dugu espazioa. Transmititu behar dugu ere gure aldetikan lasaitasuna, dena kontrolpean dagoela. Orduan, ikusten balen badago inguruan zer dagoela mina egin diezaiokena, kentzen dugu ere. Aiz etxean, balen bago altzarein bat edo, aholkiren bat, kendu, aldendu. Gero ere, utzi behar dugu deskargatzen, denbora horretan, hankak, besoak, bukatu arte. Gero ere, agian gertu diteke, justo pertsonarrek, alkandorako bote guztiak kala jarrita, baita goikoa ere. Orduan kendu edo, korbata bat ere balemaka, kendu behar diogu, bera hobeto arnastu dezan, lasaiago goteko. Eta gero, konbulsioa bukatzean, jarri behar dioguna da alboko postura, Alboko posturan jarrita, altxako dugu pixka burua, jartzeko buruan ezpian, adibidez etxean balen badaude, kojien bat edo kalean, jertxeren bat. Hoi deia, egin behar direnak, egin behar diren gauzak. Zer ezin da egin? Adibidez, konpulsioan zehar, ikutzea, eustea, pertsona horri. Edo, ahoan zehozer sartzea. Ez diogu zer jarri berrik. Hori alde bat egitera, bestetik ere, nahiz eta konpulsioak eman, ez diogu ambulantzari zuzenan deitu berrik. Zena, agian justo ambulantzia etortzen deneako, agian ja bukatu ditu konpulsioak. Eta ja bere honea etorri da. Orduan ez dugu deitu berrikan. Baina konpulsio bat eukita gero, segidan beste bat azten bali mazaio, orduan deitu barko genioke ambulantziari, bat bira. Edo emakume baten kasu balin bada, emakumea orduan bat barkatu, horren kasurtan ere, deitu barko genuke. Edo 10 minutu, baina gehiago irauten balin baute. Eta azkenean, bukatzeko, edozein krisi politikoetan, garrantzitsua da sufrituta gero etxea eramatea. Etxean egoteko lasai, deskansatzen.